Hirugarren urtia da gai bea o igualtsua jartzen duten hasieran, baina pentsatzen dut datorren urtia ere jarriko dutela, ze legealdia bukatzeko urtebete falta. Badegu pareta bat, maia, Herribera kalian, oso margo irudi politak egiten dituzte, muzkio badak ez zeiro horren berri, eskolare guztia daki. Eta uste, 76 garrena gala okeres paraiz, orain margotuta dagoena. Bilargoiziako, pintura marroia, ez dute aldatu, koloria, marroia jarri dago da. Eta horrela, 76, 27. Zuek, ze margotuko zenukete? Ze margotuko zenukete horma horretan, berso buelta batian kantatu. Agertuta desagertu, nor da pintore, nor mago, nork ote dauka marroia besteak baino nahiago. Zer margotuta zer adierazi, ni behintzat konforme nago, adibidez gaur kantala berri, ederki jarrita dago. Zumaiko alkate jaunak, ez konsensuta ez itun, argi margotuak, berdin du nahi beti ilun. Nik marraztuko nituzke pozik, begoa paisak jakitun, Moisesen 10 mandamentuak taia borratzen ditu. Artistak izaten baitu, beti pintatu monoan, ta udaletxeak sarri zentsurarako asmoa. Babiak baten ni marketina gaur proposatzera noa, Titan Lux potori saltzen dun dendako telefonoa. Marroia dena ez alda, ederrago koloretan, zilegi ez alda hori gure herritako hormetan. Haien burua ikus dezaten, isladatua paretan, ispilu handi eta zabal bat jarriko nieke bertan. Brotxa lodita piltzel fin, bote handi eta piku, nere txankletak jantzita paretaraino partitu. Goralkatea jarriko nuke, baduzu aski meritu, taudaletxetik etorri eta ez ezkentzera atrebitu. Badakizu heldu gabe, ta infantila naizena, aprobetxatuz marroia zeran kolorea dena. Marra bat soilik egingo nuke azpialdean gizena, gorantz puntatxo bat eginazta, gero alkatean izena.